Kaixo, gaur kastore bila etorri gara Arga ibaiaren ertzera. Iruñetik bertan bai ongi entzun duzu kastoreak daude hemen. Lehenengo ez ustekoa, bigarren ez ustekoa. Bertako espezie bat dira kastoreak edo hobeto esan da izan ziren. Desagertu egin ziren aspaldi eta duela urte batzuk berriro sartu zituzten ez oso modu legalean, baina hori orain kontatuko dizuegu. Ongi etorri Teknopolisera. Kaixo Ana, kastorek itxaron dezakete apurtxo bat, aktualitateak agintzen du, ezta? Bai, batez ere guri eragiten digun nian zuzenean, ohitura ari da bihurtzen, ezta? Olatu bakoitzean, hemen esaten dugu Ana Teknopolisen, zalantzak argitu, informazio zehatza emateko. Bueno, saiatu behintzat, bai. Olatu, ezakitzen bagarren olatuari buruz izketan? Seigarrena. Seigarren olatuari buruz izketan, eta maskara jantzita. Bai. Barruan gaude eta bai maskara konbeni da eramatia eta gaina behitu jantzita dauzkaguna hauetakoak, ez da? Bueno, hasteko, ez dakit olatu hau berantz doan, gorantz doan, izan ere zenbaketa protokoloak aldatu egiten dira, fidatzeko modukoak dira, alegia, datuak. Bueno, egia da protokoloak aldatu egin direla eta hala beharrez aldatu dira gainera. Hainbesteko inzidentzia zegoen, hainbeste kasu zeuden ezin zitzaiela denei jarraipena egin eta orduan erabaki zuten lehentasunak jartzea eta lehentasun horiek dira noski. Kasu larrienei eta horiek jarraitzea estu eta gero kontaktu zuzenak eta estuak diren horietan ere arazoak izateko arriskua daukatenei. Eta gainerakoak ez diren zenbatu, inzidentzia ezin dugu alderatu aurreko garaiarekin eta beraz ez dakigu benetan zenbateraino igotzen ala jaisten ari den. Horretarako begiratu behar dieu, ospitaleratze eta heriotza kasuei juten direla inzidentzia baino aste batzuk geroago, eta horiek bai ematen digute orduan pista bukatzen ari ote den ala ez, eta badirudi tontorrera iristen edo ariko ote garen, eta malda beraz. Hala ere, hau ez da aurreko latuak bezalakoa, ez da? Izan, datuak ikaragarriak izan dira, ez da? Errekor guztiak hautsi ditugu, eta hala ere, ondorioak ez dira larriak. Itxuraz, eta orain azalduko dugu zergatik diodan itxuraz. Bai, hor gertatu da justu deltaren olatua jaisten ari zenean omikron etorri zela. Ziera batian ez genekin zenbateko larritasuna izango zuen aldaera horrek, delta kontuan izan behar da, hastapenetako alfa ura baino desente patologia larriagoak eta sortzen zituela, eta omikronekin bai ikusi zen, kutsatzeko gaitasun ikaragarria zeukala batetik, baina bestetik, eta hori gero ikusi zuten, goialdean erreplikatzen da biriketan baino asko hobeto, eta horrek neurri batean ekarri du ospitaleratzeak eta ez izatea proportzioan deltarenak bezain bestekoak. Hainbeste izan direnez kasuak, noski, gero ospitaletan ere antzeman eginda, baina ez proportzio berean. Gero ikusi beharko da, COVID iraunkorra deitze zaion horretan, ondoriok badaote daukan ala ez, omikronek hori oraindik ez dakigu. Asko entzuten den hitz bat da, edo, asmatu duten hitz bat da, olatu berri hau deskribatzeko gripalizazio edo horrelako zerbait, ez da? Alegia, gripe bat izango balitz bezala, tratatu behar dugula hemendik aurrera, edo genukeela gutxienez, krisi hau, osasun krisi hau, ez da? Zer diozuzuk? Nik oso zalantzan jarriko nuke gripalizazio terminoa, batez ere gripearekin alderatzen duelako, eta oraindik ez dakigu COVID-19ak gripearen tankerako portaera izaten bukatuko duen ala ez. Hau da, ez dakigu sasoiko gaitz bat bihurtuko ote dan, neguan edo etorriko dena, eta aurrikusteko gai izango garena gripearekin izaten den bezala, ze aldaera etorriko zaigun urte horretan, eta txertoak berariaz aldaera horretarako prestatzeko gai izango otera garen. Hori da gripearekin gertatzen dena, eta hori ez dakigu horrela izango dan. Hala balitz, gripearentzako dagoen sistema, badaude hor
sentinela edo deitzen zaiena zaintzen dutenak, zaintzen dute zein noiz etorriko dan eta ze aldaera, eta sistema horre balioko luke, baina gertaliteke beste erabateko portaera izatea COVID-19, adibidez, ematia urte guztian zehar noizbehinkako agerraldiak, eta beste dinamika bat izango luke beraz kasu horretan, eta hori ikusi egin beharko dugu. Asko erabiltzen den beste hitz bat da endemiko bihurtuko dela, ez da? Esaten dugu, endemikoa izango da hemendik aurrera, eta ez dakit, lasaituko bagina bezala, ez da? Baina endemiko izateak ez du esan nahi, arrisku gutxiago izango duenik. Hori da, bueno, azken finean aldea da, pandemikoa da, mundu osoari eragiten dionean, eta endemikoa leku jakin bati eragiten duen gaitzari deitzen zaio, adibidez, malaria tropikoetan, ez da? Eta malaria ondorio latzak ditu. Bai, edo ebolare endemikoa da gaitza daun lekuan, eta pentsa ze hilkortasuna daukan. Orduan, endemiko izatiak ez du esan nahi alabeharrez guretzat hobia izango denik. Bai esan nahiko du ezagutu egiten degula, eta aurrikusi behar da, egoera horretara iritsi aurretik, nola funtzionatuko den, baina ez denatoki horretara oraindik ez gara iritsi, eta ez dakigu nolako izango da. Lehen esan dut, itxuraz ez duela olatu honek ondorio larririk izan. Izan ere, zuk gomendatutako Twitterreko ari batean, aditu batek egin zuen, nolabait, COVID arinak epe luzera izan ditzaken ondorioen bilduma bat, ez? Ikerketa ezberdinek erakusten dute, adibidez, bihotzekoak izateko arriskua areagotu egiten dela, biriketako gaitzak ere bai, gaitz neurologikoak, hau ez dela, katarro bat. Hori da, bai, nola Omikronek esan dugun bezala, birikei ezien hainbeste eragiten, badirudi lasaitu egin garela, eta bueno, pasa behar bada ez pasako dugu. Ez da horrela, justu aipatu duzunarengatik, bai uzten ditu beste ondorio batzuk, beste organo batzuetan, eta, COVID iraunkorra edo hor daukagu, eta hori gerora jakingo dugu zenbaterainokoa den. Bai aldi berean ikusi dute, eta hori lasaigarria da, eta eskerrak, txertatuta dauden pertsonetan, pauta osoarekin, COVID iraunkorra izateko arriskua asko jaisten dela. Besten du, albo ondorio epe luzeko horietatik. Baina, hala ere, hori, ez katarro bat. Alfabeto grekoak zenbat letra dituen, badakizu? Ez dakit, baina aldaerak gehiago izango dira alfabetoko hitzak baina. Hori da, ez da? Etorriko dira, gehiago. Bai, eta hor badago baita ere, uste oker bat nahiko zabaldua, dala, evoluzioa birusena beti dela, letalitatea eta kalte egiteko gaitasuna, moteltzen jutia, galtzen jutea. Deltatik omikronera hori gertatu da. Deltatik omikronera bai, baina alfatik deltara adibidez. Eta hori ezin da aurreikusi. Lege hori ez abetetzen. Ez urrezko lege bat, nahiz eta egila da, askotan bilakaera hori izaten da, hospedatzaile eta patogenoaren artean oreka batera irista, patogenoa interesatzen zaio, horrela esango dugu. Zenbat eta gehiago edatu hobeto, eta horretarako ez zaio interesatzen horren beste hiltzea hospedatzailea. Horregatik, epe luzera eta normalean ez da izaten hain letala. Baina egila da, ikuspegi horretatik, SARS-CoV-2 ez dela letalegia, adibidez egolarekin alderatuta, beraz, ez daukagu arrazoirik pentsatzeko omikronen urrengua onberagoa izango denik. Hau ezintak gelditu, olatu hau diot, edo egoera hau guztia. Bai, gelditu baldin bada desagertu ez da desagertuko, badakigu gure artean geldituko dela, batetik txertoak ez direlako esterilizatzaileak, gainera populazioaren zati batean, 5 urtetik berakoetan oraindik ez dago txertorik, eta txertok eukiko bagenitu ere, mundu osoan ez daude berdin banatuta, eta gainera guri bakarrik ez digu eragiten birus honek, animalietara ere transmititzen da, eta animalia horiek elkarren artean, eta haien gure gana ere etortzen da. Adibidez, bizoietan hori garbi ikusi da, baina baita ere animalia basatietan, hainbat espezieretan. Beraz, desagertu ez da egingo, gelditu, badaukagunean ja nahiko kontrola eta ezagutza, jakiteko zein izango denaren dinamika, eta onargarriak izango direnean osasun sistemarentzat eta gizartearentzat sortzen dituen kalteak,
orduan, esatia daukagu, bueno, iritsi garela, ez da, beste fase batera edo. Kontrola esan duzu, kontrola aipatu du, ez da? Hori da hitz edo kontzeptu gakoa. Nik uste baietz, nik uste hori dela. Ezagutu aurrikusteko gai izatea eta osasun sistema ere horri erantzuteko gai izatea. Kontrol horren barruan, koka genitzake adibidez, hain modan dauden CO2 neurgailuak, ez da? Airearen kalitatea neurtzea, etorkizunera begira gakoa izango delako, garrantzitsua izango delako. Bai, hori ikusten ari gara, gero eta aditu gehiago eskatzen dute hain justu, airearen kalitatearen iraultza gertatu behar duela, urarena gertatu zen bezala, ez? Edateko ura izatea eta ur beltzak eta tratatzeak ekarrizun, ordura arte hilgarriak ziren gaixotasunak desagertzea, adibidez, kolera, disenteria eta lakoak. Antzeko iraultza bat beharko genuke azpiegituretan eta baita gure portaeran ere, ez? Eta gure ohituretan bermatzeko arnasten dugun airea garbila dela eta ez digula kalterik egingo. Eta hori ez izango bakarrik SARS-CoV-2-arentzako ona. Izango da ona, aire bidez transmititzen diren beste patogenoentzako ere bai. Eta badakigu etorriko direla. Gripeak etorriko dira eta aire bidezko beste gaitzak. Ideia iraultzailea da, ez da? Bai, beharrezkoa eta gaina mundu mailan izan beharko litzateke iraultza hau, ez da? Behar diren diru laguntzak emanda azpiegiturak eta aldatzeko, araudiak eta sortu beharko lirateke, bai. Alaxe gustatzen zen, niri, elkarrezketak mezu positibo batekin, ez bukatzea, ez da? Bueno, behintzat badaukagu lana. Datorren olatura arte, esango dugu. Bueno, olatura arte. Zazpigarren olatura arte. Izan da bila olatu bat izan beharrian, baina, ez? Lautada batean. Hori xerana, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Hau da, Ibai Parkea, oraintxe bertan hemen gaude, Uharten, eta 35 kilometroko parkea da. Ultzama, Arga eta Urbita Olerte, Elortz, Ibaia osatzen dute. Kastorea baditugu zenbait talde familiarrak, 10-12 bat, dozena bat talde. Osea, oso urbanoa dela, Kastorea. Listo, prest, dena daukagu. Lagunduko izut? Venga, itxi. Eta orain ikusiko dugu zertarako brotxa eta guztia. Listo, lasai. Eta ikustekotan, nora begiratu behar dugu? Ibai ertzetara begiratu. Ibai ertzetara begiratu behar, ez? Batez ere, ordu krepuskularretan, ez? Bai egun sentian, iluna barrean, eta bitu ahi ikusten dira haien txirristak, ikusten? Nola dago tobogana, eta bitu hor nola dagoen lanean ja. Kastore europarraren historia berezia da oso. Asko keztakien arren, gure artean ohikoa zen espezie hau, 17. mendean desagertu zen Iberiar penintxulatik ehizaren ondorioz. 2003an ordea, Belgikako talde batek karraskari handi hau berreskuratu nahian legez kanpo sartu zuen Aragoi ibaian, Nafarroan. Hortik igaro ziren animaliak adibidez Ebrora, eta gaur egun Nafarroako hiriburutik oso gertu ere ikus ditzakegu. Eta hemen ibiliko litzateke? Zoiei asko gustatzen zaie adibidez eremu hauek. Sastrakatxuak, ibaiertz itxiak, tardun hau da pixkat berarentzat mantendu behar ditugun ekosistema hauetan. Hemen puntu bero-berora ekarri gaituzu, Gabi. Bai, ala da.
men gauza asko dago ikusteko esan duzu, ezta? Hala da, bai. Azkenean hemen aktibitate mordoa dago. Niri harrigarri egiten zait, horrelako gauzak dokumentaletan eta ikusten direlako, ezta? Kastoreak askotan horrelako lekuetan ikusten dira, baina ze ondorio dituzten zuhaitzen bor lodi, ez? Potolo hauetan, ezta? Zertarako jaten dute edo, jan edo... Udazkenaren bukaeran eta neguaren hasieran, karo, Mediterraneoko ekosistema hauetan, landarediaren produktibitatea urritu egiten. Orduan, zein da haien helburua? Zuhaitza botatzea. Bai? Bai. Ark egiten ari dena, zer da? Saiatzen ari botatzen, ibairuntz botatzea, eta hor, osgailuaren barruan, hori kontserbatzea, ez? Hor, izatea, zenbait astetarako elikagaia. Hemen baditugu 3 arrasto ezberdin, uholde baten ostean gaude, eta orduan saiatuko gara oinatzak ikusten, eta baien bor eta adartxoen aztarnako. Guazen, gertutik ikusteko desiatzen dago. Bai. Aginkadak ikusten dira, eginen arrastoa. Bitu. Hau da, aginkada batekin, ateratzen duen... Aginkada bakoitzeko? Hoi da. Ikusten dira aginak, ikusten? Pasako markak egiten dituen. Eta esan, badaki, aizkolariek bezala non egin behar duen hori zuhaitza... Hoi da, eta usaila ere oso nabarmena da. Bai, askotan. Usaila edukitzen du? Bai, da, kastoreum delako usaila akate, eta... Kastore olioa esaten da, askotan ez da? Nun izaten du, olio hori? Bai, ditu glandula batzu, eta askotan hori bataz ere araldia garaian, baina oso arrasto freskoak itean, aurreko gauaren aktibitatearen ondorioz, hemen inguruan askotan usai hori nabarmena da. Bitu, hemen ikusten da, baina eske kamerarekin ateratzeko, hau da, haren oina. Hemen badago nahiko aktibitate handia, eta badabiltzate hola zuhaitzen artean, hemen dakagu, haren oina, eta hemen eskutxo bat. Eta ikusten dira hor pixkat, hori baina, zerako tamaina duen, badela, hori da, atzeko oina, hori... Kastorea momentuz lotxati dabil, baina haren aztarnak non nahi daudela ohartu gara. Ibai ertzetan ibili ohi direnez, kastore gazteenek adasketan egiten dituzten ozkadak ere ikusi ditugu. Eta noski, uretara jaisteko beharrezko duten txirrista ere bai. Jendeak pentsatu dezake, zuhaitzei kaltea eragiten dira, ez da? Baina kastoreak zer egiten du? Kalte gehiago, onura, ona da, txarra da, ingurumen ikuspegi batetik. Hiriko ingurumenetan edo ekosistemetan, baditugu zuhaitz monumentalak esatez, orduan baditugu zuhaitz batzuk sakabanaturik. Orduan eremu horietan, nik uste, mantendu nahi ditugun zuhaitzak, bestu behar ditugu. Baina, beste bide batez, kastore batek egiten duen lana, pixkat, ibai ingenieritza modukoa edo, ez? Zabaltzen dituzte baso hauek. Azkenean, zuhaitz... Interesaka esaten zaio hori. Bai, zulatze dituzte edo eremu zabalak eraikitze dituzte, eta bertat, landarediak eta ingurumen produktiboak suertatze dituzte. Eta horiek beste izan dizunentzat, onuragarria. Bueno, hortaz, txarrak ez direla esan dezakegu, baieztatu dezakegu. Nolakoa da kastore bat, guk argazkitan eta dokumentaletan eta ikusi ditugu, tamaina zari naiz. Handiak. Handiak? Zenbat? Arbatek haren pisua igo daiteke 25-30 kiloraino. 30 kilo bai? Bada txakur ertain baten tamainakoa.
Gabi, bagenekien zaila zela kastoreak ikustea, eskerrak zuek utzi dizkigu zen irudiak, ez da? Fototrampeo, argazki trampeoa egiten duzuelako, ez da? Bai, orain dela 6-7 urte, hasi ginen pixkat ikertzen hemen Ibai Parkean, ea non eta zein animalia genituen. Zein zan pixkat hemen Iruñerriko Ibai Parkeko fauna, hoi da. Kastorea baditugu, baina egiten ditugu beste ikerketa mota batzuk ere, bai hegaztiak eta bai beste ugaztun batzuk pixkat haien aktibitatea edo presentzia jakin alizateko. Eta ze beste animalia dago hemen ikusten ez ditugunak? Baude ugaztun desente, adibidez azeriak, orkatzak, basurdeak, baina gehien bat gure altxorrik nagusiena bada bisoi europarra edo uripurtatxa. Eta hemen dago, hemen bertan, Iruñetik bertan. Bai, ala da. Aha, bueno, eta orain ikusiko dugu, hau zertarako ekarriko dugun, ez da? Hoi da. Bueno, sorpresa! Aipatu dugu, kastoreek zuhaitz batzuetan kalteak eragin ditzaketela. Hori saiesteko, sareak jartzen dituzte zuhaitzetan, horrela karraskariek ezin dituzte hortzikatu. Baina Iruñerriko mankomunitateak beste modu bat ere badarabil. Inprimazioa. Itxura hona du? Bueno, bai, antzadenez, bai. Eta hau kastorei ez zaie gustatzen. Eta honekin egiten dutzena da, zuhaitz berezie horiek, edo, bueno, zaindu barrekoak pasabideetan daudelako zaindu. Hoi da. Nahasketa hau egiten duguna da olio naturala eta hondarra batu eta zuhaitzaren azaletetik banatzen dugu eta kastorea datorrenean eta aginkada ematen dionean ikuste... Ez zaio gustatzen eta, bueno, orain margote ingo du hortaz. Hau kudeaketa da. Hoixe da. Gabi, kastorerik ez dugu ikusi azkenean, baina kastoreak hemen daudela frogatu dugu. Halere, kastorearena joan etorriko historia bat da, ez da? Lehen baziren, gero modu ez legalean edo sartu zituzten. Gaur egun zein da kastorearen egoera? Espezie autoktonoa da, berez. Eta estatuak onartu du. Mehatxupeko edo babesean dauden espezien artean zerrendatuta dago. Kategoriari gabekoa, baina berez onartuta dago gure espeziea dela. Zaindu beharreko espezie bat. Alegia, ez da? Aholkuren bat? Bai, modu errez batean, biologoek egiten duguna urtean behin edo bitan, dela pixkat zubietara igotzea. Pixkat ibai eremu luze bat ikusten dugun zati batean, eta ibai ertzetara begira egon, ratotxo batean hor, eta hor behar bada, gaur izan ez dugun sorte horrekin, ikusiko duzu kastorea, hemen Iruñerrian. Eskerrik asko, Gabi. Bueno, zuei. Gu argan ibili gara kastore bila, baina munduko zein beste tokitan bizi dira. Map of Life webgunea paregabea da galdera horri erantzuteko. Interesatzen zaizun animaliaren izena bilatzailean idatzi, eta segidan mapa bat agertzen da animalia horren bizilekuak berdez koloreztatuta. Kastoreen kasuan bi espezie daude, Castor fiber, Europa eta Asian bizidena, eta Castor canadiensis, nagusiki Ipar Amerikan bizidena, eta zehazki Kanadan asko maite dutena. Horren erakusgarri da Mike Digauten YouTubeko kanala. Argazkilari kanadar horrek kastoreen irudiak erakusten ditu bertan. Oso egokia da euren bizimodua hobeto ezagutzeko. Izan ere, bideoetan karraskaria egoera desberdinetan ikusteko aukera dago. Jaten, elkargarbitzen, lotan, edota Kanadako bandera bat lapurtzen. Bideo hau trending topic izan da herrialdean eta albistegietan ere agertu zen.
1965ean gobernuak nazio ikur izendatu zuela kontuan hartuta, ez da gutxiagorako. Eta azken bitxikeria, zenbat urtez bizi dira kastoreak? Tarta berezi hau jaten ari den honek 5 urte bete zituen maiatzean, eta Anei Txatariaren arabera, asko jota beste 18 ditu aurretik. Izan ere, erregistratu den kastorerik zaharrenak 23,4 urte zituen. Webgune hau animalien zahartzeari eta bizitza luzeerari buruzko datu base bat da. Ikerketa zientifikorako sortu bazen ere, jakin mina asetzeko aproposa da oso. Kastore eta birus artean ibili gara gaur eta datorren astean urruti, oso urruti bidaiatuko dugu. Ia 55 milioi kilometrora dagoen planeta batera eta hori gertuen dagoenean. Pista bat emango dizuet, gorria da. Ez dut pista gehiagorik emango, Martera joango gara datorren astean. Mars 2020 misioak urte bete duenean, denbora horretan planeta gorrian egin diren aurkikuntzen errepasoa egingo dugu. Ez hori bakarrik, misioaren merituaren zati bat gugandik gertu egiten den lanari zor zaiola erakutsiko dizuegu. Arabako Parke Teknologikoan AUBS enpresa bisitatuko dugu. Oraintxe bertan Marte esploratzen dabilen Perseverance roverraren hainbat elementu garatu zituzten, eta laster abiatuko diren beste misio batzuk ere prestatzen ari dira. Leioako kampusean dagoen Marteko operazio zentroan ere izango gara, non besteak beste, lan aginduak zuzenean roverrera bidaltzen dituzten. Eta Marteren atmosferaren ezagutzan egindako azken aurrerapenak ezagutuko ditugu Euskal Herriko Unibertsitateko Planeta Zientzien taldearen eskutik. Merezi duen bidaia bat. Datorren astera arte, agur!